Bueno, niri lehenengo hilabeteetan gaiak tokatu ez zitzaiten, bazen sail bat ola zientziari buruz eta pixkat bueno, idazten zena gai berezia zen, eta bueno, hori proiektua bera bezala saila ere berria zen, lankideak ere berria ginean, eta bazegon, indarra zegon, indarra eta gogoa handia. Bertako hedabideak sortu zuen EKATek, berriaren komunikazio enpresak, eta horko lau bost lagun hemen ibiltze ginen, ba, batetik bestera, ba, administrazioan, eta diseinuan, da, erredakzioan, eta zuzendaritzan, eta bueno, gauzak adosten, eta gero horiek eskualdetara eramaten, eta ba, lan handi bat izan zen. Webgune interneta eren dinamika, dinamismo handia, ba, teknologia berriak sortzen hasiak zirelako, Twitter eta Facebook, eta dena zen berria, eta hor pixkat amoldatzen ibili ginen lehendabiziko urte horietan. Bueno, niri sail ibiltzea tokatu zitzaidan pixka bat urte horietan, gaiak desagertu zen, nazioartera itzuli nintzen, eta bueno, nazioartean egon nintzen urte batzuk, eta gero handik igandea gehigarrira pasa nintzen. Eta hura ere ba, berria berritu zenean, eta aldaketak etorri zenean, bai azala, eta bueno, pixkat edukia berritu zenean, hura ere desagertu zen, eta bueno, ba, internetera joan nintzen, orduan ja berria eus zen. Eta salto handia izan zen, batez ere paperetik interneteako ze hori, ba, bueno, aldaketa handia delako, gauza berri asko ikasi genitun. Eta pixka bat ere teknologia munduak eta bueno, sare sozialak eta eguneroko albiste horietan ze pixu daukaten eta zein darra daukaten. Oso gogoan dute 2009ko abendua. Egunkariaren kontrako epaiketa hasi zen, eta urte horretako zeran, maiatzean edo Espainiako kopako finala izan zen, futbolekoak gizonezkoena eta Atletikek eta Bartzak jokatu zuten. Eta bueno, gure artean galdetu genuen, ba, zergatik ez dugu zuzenean kontatzen. Eta, ba, etzen orduan zuzeneko kontakizunik, eta Lucho Fernandez ditu genion, kodezintasekoari, eta hementxe, ba, bueno, sistema bat montatu genuen, eta zuzenean kontatu genuen. Eta gero epaiketa etorri zen abenduan, eta, bueno, horren prestaketa lanak egiten hasi ginenean, esan genuen, zergatik ez dugu epaiketa zuzenean kontatzen. Eta, bueno, Martxile hori izan genuen, ba, baimena eskatu beharkoa, eta eskatu zak, baimena, bai, ik. Igual kasago joango ditek, bo, nez eta auzipitua zen. Eta esan ziguten, bo, etzeko gola arrazurik. Orduan, bueno, ba, esan genuen, ba, zuzenean kontatuko dugu. Han, pantailak badaude prentza aretoan, eta Itziber Lazkibar lankidari esan genioen. Eta joan zen ordenagailu horrekin, pantailaren aurren jarri zen, kaskoa jarri zituen, eta zuzenean kontatu genuen. Eta esan zigutenez, Auzitegi Nazionaletik, izan ginen Espainiako Estatuko lehendabiziko edabidea, epaiketa bat zuzenean kontatu zuena. Ba, bereik zuek izan zinaten lehenengoak kontatzen zuzenean, eta gaur egon berez, gauza naturala da, normala da, Twitter bide, zuzenekoan, interneten kontatzea. Orain ja beste jauzi bat ematen nahi geha, bideoak, ba, eztabaida gelak, eta horlako, bueno, urrats gehiago ematen poliki-poliki.